Ohitura ez ezik arau bilakatzen hasi dela ematen du. Idiazabal eta Artzai gaztarentzat urte ezin hobea izan baita 2012garrena. Euskal Herriko gazteek nazioarteko hainbat lehiaketa eta txapelketetan lortzen dituzten sari ugariak ikusita, garbi dago Idiazabal munduko gaztarik onenen artean dagoela. Urtean zehar nazioarteko sariren bat irabazi duten artzainek, ondo merezitako omenaldia jaso zuten jatorri izenaren eskutik. Ekitaldia urte bukaeran izan zen, Ordiziako azokaren barruan. Francisco Javier Muñoa Zeraingo artzaina da, eta bera dugu saririk gehien irabazi dituen artzainetako bat. Orain dela gutxi bere baserrian bisitatu genuen, Baso Zabal baserrian alegia. Gainerako artzainen antzera Javier dagoeneko burubelarri dabil sasoi berriko gazta prestatzen, eta zeregin horretan murgilduta topatu dugu. Parametro guztiak kontrolpean badaude ere, gazta mozten den arte ez dago ziur jakiterik gazta bakoitza nola aterako den. Nik artzantza txikitatik ezatu dut, txikitatik etxen eta orduan beti. Lehenagoko etxen ekarri duen bizimodo tradizional bati seitzea egin diana. Lehenoko artzantzia zan, dana eskuz, inmartzan lan guztiik, etzeon instalazioik, etzeon ikuluik, ibili bartzan txakurre eta makilekin kanpoan artzantza beste artzantza bat zan. Eta hau etorri zan, oaingo sistema oaino 25 bat urte hola jarri nituen ikulu berriek eta pixka bat eginda eta gazategik eta pixka bat segitzen dut betiko tradizio horri seituz, horrela xe. Artzaintza lanbide zaharra da, baina funtsean bere horretan dirau. Elkarlanari esker eta teknikarien laguntza estimagaitzari esker, Idiazabal jatorri izenak gure gastronomiaren goia jo du. Oain urte batzuk, oaingo modernidade hau etorri zan ikulu berrikein, instalazio berrik, produktu bera batetiko seguriade bat imarrazeon, instalazio jarri barrazeon, eta ni izango dugu, oain 25-30 bat urte hola etorri diela oaingo sistema berriok, ez da. Hortan mejoratu do, lana errezago egiten da, produktu hobea egiten da, lana egiten dugu, artzai egiten dugu, baserriko lan gogorra egiten dugu, baina hemen ingurun da mitzet elkartetan eta daren teknikarik, beti elkarlan baten, produktu horik eta arraza mejoratzeko eta gazta mejoratzeko elkarlanen aigea. Produktu horik daun lekun dago horregatik, lortu diteun lorpen horik lortu diteu elkarlanen aigealako, ez da, bai teknikarik eta bai artzai ez da. Idiazabal gazta on baten prestaketa mendiko larreetan hasten da, eta ardien elikadura ona du ardatz. Gainerakoa lanbidea ezagutzea da. Gazta prestatzeko teknikak ongi ezagutu behar dira eta instalazio egokiak izan. Gaztagintzan niretzako sekreturik ez dago. Dauna da gauza bat egin beharra eta dator animali behar da ondo alimentatu. Aizkenen da, gazta egiten da esnearekin, eta esnea dator gorputz batetik, eta gorputz hori ze alimentatzen den, hori esnea nola gorputzeko zumo bat den, behar da handik kalidadea etorri. Eta orduan, nik asko zaintzen diana hori da. Hemen elaborazioa eta prozesua eta gauza hori baino gehiago, ganadu batez ze jandon, gero ue atera behar da. Eta beti sekretua hitzein izan da, baino, niretzat, sekretua baino gehiago gauza bat, ardi larren gozatu. Ardi disfrutatzen bado eta larren gozatzen bada eta jan fin eta ona jaten balin bado, gero produktua beti ona ateratzen da, beti ondo ibiltzen da. Nik gazta ona ateratzeko konparatzen dut, Formula 1 irabazteko piloto batek, kotxe guztia rebisauta pieza por pieza, ingrasauta, rebisauta uki behar da. Gazta on bat ateratzeko eta lehiak eta on bat irabazteko, hasten danetik, bukaera arte, haua sartu arte, prozeso guztia joan behar da, rebisauta eta kontrolatuta eta... Artzain batek irabazten duen sari bakoitza, kolektibo osoak eginiko lanaren onirizpena da. Gainera, artzain guztiek laguntzen dute gure herriaren irudia lantzen. Hola, kanpoa bialtzen diteunen eta bertan eta lehiaketak eta lortzen dien garaien eta inguruko lortzen dituen garaien eta ezagunek eta hola artzaiek, dano postengia, nahiz eta lortu ez, lortpen horrekin dano postengia ez da.
Eta gero hor dago gainea, hemen daukagun produktu gastronomiko hori, kanpon olako ospea hartzen duen garaien, dare gainea, honeko turismoko mundu hau dau, egiten duena landu hori bai pixka bat hartzaileekin batera, nola kanpotik jendea datorren garaien eta informauta etortzen da, kanpotik datorren turismo hori munduko gaztaik hobena da leula eskutan eta leuna, eta horrekin asko lantzen da, horrekin da asko pozten ez da. Gazta prestatzen amaitu ondoren, Javierrek garaikurrak gordetzen dituen gelaraino lagundu digu. Berak izugarri maite duen lanbideari bizitza osoa eskaini dio, eta horregatik garaikur horiek ez dira sariak soilik, oroitzapenak eta norberak bizi izandako une pozgarriak baizik. Hemen kanpon lortu dituen sari horik danak gendi ilusio handia zati. Bat lortu nuen urrian, lortu nuen Austrian, Tirol Austriakon, eta justo guen 4 urte baita ere lortu nuen brontze bat lehiaketa beren. Eta 300 da gehiago gazta izaten die, eta guain justo 4 urtea berriz, beste 300 da piko gaztako lehiaketa baten brontzea lortu dut, bitan. Eta justu hor kaso bat gauziko unigaz gainea, hemen Tirol Austriatik etorri zen turismoko jende batek, etorri zienen diploma honi begida, parra egiten zuten da, galdetu nion abertzeat egiten zuen parret, justu zirelako Tirol Austriakook eta bukatu zutela hemen gazta erosten. Bestane gazta ona egiten dela, baina mitzete gazta ona eramateko idean, aurten hau irabazi dianen, justu ilusia handi indi horrek. Eta gero Birminghamen lortu dituan 3 sari horik, heldu nituen 3 gazta, 2 ketu eta 1 ketu gabea, eta bitan atera dut urrea eta baten zilarrezkoa, ez da. Eta 3 batea horrenbesteino sari maila hortan lortzea, ilusia handi egiten du. Lan erraza ez da, baina Javier erabat asebetetzen du. Gogotik lan egin eta asko alegintzea eskatzen dio, baina artzaintza barru-barrutik darama. Berak oso ondo daki artzaintzak ohitura zaharrak gordetzen lagun dezakeela. Natur inguruneak zaintzen, ardilatsaren biziraupena ziurtatzen. Eta hori guztia, kalitate handiko kastak eskaintzeari utzi gabe. Niri artzaintza mundu gehiana gustatzen dena, daukian ganadukin eta ingurumenakin hartu emana, ez da. Nahi beti gustatu izan zen, naiz eta lan egin dugu jakin, diru gutxi izango deula praktikan, lan egin dugu beti arraza hori mantentzeko eta dauken produktu gastronomiko hori mantentzeko, ez da. Hortan lan egin dugu eta hortan gustora ibili naiz ni, eta naiz eta jakin ekonomikamente gaizki ibiliko dela, hori mantendu nahi dugu bizi tradizional hori. Gaztaren prestaketan eguneko lehen zeregina ardiak jeztea da. Javier goizean goiz ekiten dio ardiak jezteari, eguneko beste zereginetarako denbora ere izateko. Gure eguneroko lan zea da, goizen hemen etorri eta 5 erditan hasten naiz ardi jaisten. Goizen 5 erditan ardi jaisten hasi, pixka bat behitu, jaiotzeko idaun eta nola daren, eta jatsi eta gero esnea berotze jartzen dut gazta egiteko, eta gazta esnea berotu bitarten etorri eta ardiai jana botatzen diet. Jana ematen diet, egun guztiako jana ematen diet, eta gosaltzea gauden naiz, eta gosaldu ondonen, eguerdi hartzen gazta egiten dut. Da atxalden gaztai segibarra gauten da, pentsatik atera, ontzi garbitu, eta egiten da, eta orduan atxalden segikaldea egiten diana da, ardi jatsi berriz eta ardiai jana eman, eta iluntzan 9 galde arteko lana horri izaten da, eguneko lana. Momentu honetan dauzkenik lareun artiko hartalde bat, dauzket hori. Eta orduan, hemengo sistema da hori, ikulu bat dauket preparatu, dauket 2 zinta jana emateko, eta ematen zatean almazen aldetik jana eman, eta orduan ardik aldamenetatik lareun ardindako zintak janliko badauzke. Orduan hemen jaten du, eta gero dauket salade ordeño bat, 48koa, 24 ardi batea jaisten dituna, retiradore automatikoekin, eta hor 300 bat ardi jaisten dituanen kanpainan, pasatzen dut ordu bete eta erdi goizen eta ordu bete erdi iluntzan. Eta guain, negun jan pixka bat kanpoan ateratzen den garaien, kanpoa ateratzen ditut, jatea. Dauzket 18 bat hektarea etxe ingurun, eta janari hori izaten da aldeuna eta nola merkeagoa atatzea izaten den, kanpoko jana probatxetzen dugu eta ganadu asko hobeto biltzen da. Javierren baserria abelazkuntza tradizio handiko ingurune batean dago. Abelazkuntza garrantzitsua da hemen eta oso errotuta dago.
Hau da, Zerain eta Zegama bitarten dagoen auzo bat, auzoa Barbari da. Hau da, zona bat, baserri guztietan ganadu daukeuna, eta baserri guztietan ardi egin da behiekin lanen nahi dana, eta bastante kanpo berdea da hau. Eta zelaiai oso ondo kaso egiten dio, eta gero arrazalatxa da animali bat autotonoak ondo adaptatzen dana ingurumen ontara, ez da? Eta orduan ondo nola asimilatzen duen kanpo hori o janari hori, terreno hori, orduan ematen du oso produktu on bat, ez da? Larre hoiek eta ardilatxa artaldeak gure artzainek zorrotz zaintzen duten produktu baten jatorria dira. Urteen poderioz, Idiazabal Gazta euskal gastronomiako harribitxi bilakatzera heldu da, eta nazioartean gure herriaren irudi ezin hobea ematen du.